Ojo. Iepa! Kaixo, Arratsaldeon. Ze moduz? Ongi. Zure izena? Koldo. Koldo. Zuaitz. Haupa zuaitz. Ikasketako? Bai, berdin. Zu Koldo bertako horbeizetakoa? Bai, bertakoa naiz. Ados. Eta, hau, zer da? Kamioi bat o karabana bat o zer da? Hau, denda bat. Nola denda bat? Denda ibiltaria. Denda ibiltaria? Bai, la tienda en casa esaten dut herrian. Nola denda bat? Bai, hor barruan supermerkatua dago. Kamioi barruan supermerkatua? Hori da, bai. Txikia, baina bai. Ikusi nahi duzu? Nahi nuke, bai. Bai, bestaldetik sartu. Zer da? Zeriko dizut. Hor zer dago? Dendako atea. Beitu, hau? Hau da supermerkatuko atea? Hori da. Ostra, benetako supermerkatua bezala? Horixe da. Baina, Txikia, baina bueno. Koldo, ondela zenbat urtetatik daukazu denda ibiltaria? Orain dela 4 urte. 4 urte. Gutxi gora bera, bai. Ados, eta zergatik pentsatu zenuen denda ibiltari bat egitea? Adineko jendea dagoelako herrietan, eta Karo, eta haientzat... mugitzea ez dute erraza, eta orduan nik mugitzen naiz beraien ordez. Beitu, polita da. Bai. Polita da, ados. Eta kamioi hau, hola erosi zen duen ja, edo... Ia, hola. Alemaniatik ekarri nuen. Alemaniatik? Bai, Alemaniatik. Nola aurkitu zenuen Alemanian? Interneten bidez. Internet? Hori da. Googleen segarri zenuen? Kamioi denda. Kamioi denda? Bai. Eta hau azaldu zitzaizun? Hori da, Alemanian. Alemanian? Bai. Eta, Koldo, nola funtzionatzen du denda honek? Zer egiten duzu? Bueno, iristen naiz herrietara, bozina jo, toki batzuetan, eta jendea ateatzen da. Etxetik? Etxetik, ateatzen dira, sartzen dira barrura, eta erosten dute. Barrura sartzen da, Bai. supermerkatu baten bezala? Hori da. Igual. Bai, ikusi nahi duzu? Nahi nuke? Horrela. Ojo. Ostra. Ze polita. Bai. Hau zer da? Mostradorea. Mostradorea. Kobratzeko. Ados? La jendea zeiten du? Hemendik ibili? Gauzak hartu, ekartzen ditu hona, eta nik hemen kotxan kobratzen ditu. Denetik daukagu? Ia denetik. Ia denetik? Ia denetik. Atuna, ospinak, ojo, nozilla. Zila. Honekin negozio egiten duzu hemen? Asko. Asko? Bai, baitut hemen bi nahi asko erosten dutela. Ez hau ditut. Bai. Txuma eta peio? Hori da. Haiekin negozio hona, ezta? Oso ona, bai. Vale. Bestaldean, hemen, garbiketa produktuak. Horixe. Sartu, pasa aurrera. Eta hemen daukagu, edateko hauzen despensa. Hori da. Martinia, garagardoak. Hori ezin da falta. Esan daiteke, dena da hola. Bai, ia dena. Ia dena. Bikaina Koldo, eta gustora. Bai. Eta pentsatze dut herritarrak ere. Gustora daude, bai. Gustora. Jende eskertu du, toma. Adiós. Pedido bat igual. Ba, segurazki, ama. Bai, ama. Bai. Eskatu WhatsApp batetan. Venga, jo. Hori da. Zer esan diozu amari? Eskatzeko WhatsAppen bidez zer nahi duen eramatea etxera. Hola ere egiten duzu? Bai. Beraz, supermerkatura sartu zaitezke, baina a domicilio ere egiten duzu? Hori da, baita. Kompleto? Kompleto. Bai. Vale. Nahi duzu laguntzea pedidoekin? Bai, noski, nahi baduzu. Bai. Baina, bueno, jarri barko zara laguntzeko arropa. Hori. Dendari arropa? Bai, hori da. Claro, importante. Bai. Haure bai? Baita. Hile luza daukazu eta. Importante. Vale? Hori kutxa hemen sartuko dugu. Vale. Zukua. Zerena? Melokoton. Melokoton? Hori da. Amentxe. Txokolatezko gaietak, kuki deritzanak. Oie. Cookies? Fairi bat. Fairi? Bai. Eta lixia. Dagoela hori da. Horia. Lixiba? Eta bukatzeko txokolatea. Txokolatea? 2 tableta jarri duzu. 2? Bai, jungli edo deritzakona. Jungli? Hori da. Jungli. Ojo. Jungli. Hori da. Txokolatea? Bai. Horrela, azkena. Hori da. Listo? Hortxe. Hau badukagu? Bai, badukagu. Eta bain? Orain, eraman barko diogu. Eraman? Utsi kutsa lurrean eta heldu, Heldu ze? Kamioia mugitzen da. Heldu ondo? Heldu ondo. Honi heldu? Horri da. Vale? Listo? Hortxe. Listo. Nengo gara? Bai? Heldu, Listo? Vale. Guazen, Koldo. Venga, guazen. Hirietako autobusa bezala, Bai, gari da. Iritsi dira, Koldo? Bai.
Hori da seinalea. Hori da seinalea. Oso ondo. Vale. Tuko dugu, eta kanpora. Venga, guazen. Vale. Ari, txoin. Aupa, begira, ama. Ama, Butano eramateko ere. Zer? Esan dit. Butanoa. butanore baukazu? Bai, nahi zora mazuk, Vale. hartuko nik hau. Me cago en sos. Joder, kompleto. Koldo, denda honek dena duka. Dena, ia. Ia dena. Ia dena. Ia dena. Bai, Hortza? guazen. Bai. Hone, hau txeko zu? Bai, bueno, hemen herrietan ez du izten. Lapurketa arrizkorik ez dago? Ez dago, hemen lasai gaude. Nika. Pasa. Butano! Zaba zuaitz. Vale. Iritsi gara, iritsi gara. Iritsi gara? Bai, hemen da, hemen da. Kaixo! Kaixo! Ongi, eta zu? Ongi. Ongi! Bueno, hemen zure eskaria, zure pedidoa. Oso ongi. Da? Eskerrik asko. Hau nik hartuko dut. Vale. Zure izena, ez dizut galdetu. Camino. Camino? Bai. Ni zuaitz. Urte askotarako. Bueno, zoitz, ni bukatu dut. Zer? Gaurkoz. Lana? Bai, gelditu gonez amarekin. Eta arropa hau? Zuretzat, oparia. Oparia? Hori da. Bueno, Koldo, eskerrik asko. Bai. Camino. Eskerrik asko. Ongi. Bueno. Ongi segi. Agur! Bueno, Venga. agur. Agur!